elikagai batzuk berdean jarriko dituzu, beste batzuk gorrian. Lehenko gunean zesan gindu numeak azabi, ongintzen komentatzen, zago garrantzia dukon batez be gure barazkiak eta gure frutak. Batez be izin ditezela erdiak, euneko 50. Lagunduko dizugu, tira, Maialen. Bihotzaren onak direnak berdean eta txarrak direnak gorrian. Ura noski berdean jarriko du. Dudabarik. Venga, egunean 2 litro hidratatzeko ondo dago. Hauek ere bai, barazkiak. Etoni zer daukate, ura batez ere, eta gero vitaminak eta mineralak, baina hemen dagoz, begiratu. Euneko, esaten dana, hemen 50 dukagu. Xabi, ze simplea garen, Bai, izta? Bai, oso simplea. Zer ari zara, oraindik lengua pentsatzen? Joango gara proteinak azoin. Arraina? Hori, proteinak batez be, hemen dukaguz. Berdean, ez da? Hori, piniko dugu hemen, zeikusiko dugu beste gauze bat. Bago jente asko dagoela, vegano tiresna, ez duela hartzen hori. Baina gure ohitura da lanetara jatea. Zintzen momentu honetan inoskune da, hor, eta hemen deukagune gure proteinak hemen deukaguz. Bai ez bakarrik arraina, deukagu baite aragia, deukagu baite arrautzak, deukagu baite esnekiak laguntzeko. Eta joaten bagara, begiratu. Arrain usaina. Eta begiratu, hemen lekaleak. Txitxirioak. Danak, ez bakarrik honik, esan dugune, zeinbet indaba, zinbe babarruna, zinbeteko guzen horti, amendagoz bai, amendagoz, eta honipe, ipiniko dugu sortxe berdean. Eta gero zer gelditzen jako, garrantzizkoanak. Hemen berde gutxi, ezta? Bueno, hori da zabi. Oso gorria. Hau, Bidal, ez berdera ez gorrea, hau barrura. Zer esan gindu lehenko gunean batez be, komentatzen umeakin eta zelan posible da nosan behin, horrelako txarrikeri betzu behiatea jato ondo, zela gozakiak ondo dago, zela gozokien nosan behin. Honik nudu bardin-bardin. Kendo imarrizkia zu bida. Maialen, mesedez. Hartu inezket. Hemen ipiniko dugu, jateko nozean behin. Zoni soberan deukaguz. Eman ingo izan. Honi deukaguz hemen, batez be, prozesatuak, embutiduak eta bardin ingo dugu nozean behin. Honi ez da behiratu ere. Bai, begiratu bai. Eta jatekume bezala. Nik Bidal pixka bat ezagut eta orain zalantzak ditut. Zer egingo duen adibidez? Nik ustot ardoa... Ardoarekin zer egingo duen, zer egiten duzu? Erdixia marrean jarriko duela. Ardaua esaten dana fruta, eta duka alkohol pizka bat. Eta horrek egiten dozkune da, esaten dana bizitzari apurbet alaitasuna emon. Orduen, pentsatu, egunean behin ardau bat edo bi janariekaz laguntzeko, oso bikaina. Zer medikua, Oso bikaina. Bai. Honek ja alkohol gehiago du. Claro, horri tire ja alkohola destilatuak. Honi tekie... Patxarra ez da? Atzera egiten duen hori piniko dugu argita garbi gorrian. Hemen dugu gorrian gure laukotea, baina beste guztiak hemen berdean. Hori da zoragarria. Eta gozo, dadanak osasuna, medizina bezala.